Nork esango zidan niri zoriontsu izateko modu asko daudela. Loteria tokatzen bazaizu, seguru. Edo kiniela asmatu. Ez izan horren materialista, aizu. Ni beste zoriontasun batez, harinatzaizu. Itz jokoetatik datorrenaz adibidez. Esplikatu! Zorrizaleak bagina esate baterako zorriontsuak ginateke. Eta zirrizaleak bagina zirriontsuak ginateke. Hori bai. Bai! Eta sarriren liburuak irakurriko bagenitu sarriontsuak ginateke. Sari. Oi. Sari, pribatu.